Unai Iribar Laboral Kutxa gaur irabazle oinatin, bazen garaiat, duela aste batzuk ezen dula irabazten, eta aurtengo ohitura fiskata astuta. Zen guzkunda gaurkoa? Bueno, egia esan ondo junda ez. Hasieran nire esaldi bat junda ez genekana inor, baina genekin azkenen hemen portutan berrize karreran lantzatuko zela eta hori izango zela momentu garrantzitsua eta hala izan da ez. 10eko korte bat indeu gure taldeko 5 hartu ganak eta behin ja distantzia hartu deunen atzekokin berrize ja selekzionatzen saiatu geha. Horietatik beste 6 alde indeu, 3 guretakok, eta gero, azkenen erasoka, 8ko baten gehatu die, eta bakarrikan unal izan dut ez. Karrera motza, baina benetan gogor, hainbeste maldekin. Bai, behin ja lehenengo osintxuko junetorria indakon ja gora bera segidan sartzea, gora bera baten, eta gaur gaina karretera zeon bezala, beti de arriskutsua zeon, tentsio puntukin, eta ez bakarrikan igoeretan baizita bajadatan de bai, karrera hautsi altzala ez, eta azkenen horrek de bai gortu du, gu de bai bastante gorra indeu karrera, eta bai bastante gorra motza izan arren. Bi lasterketa bakarra ja, besteik ez? Gaurkoakin ja bat bakarrik falta zego ereinokoa ez, ja temporada egia esan de bai luze jo ez, ja iraieko bigarren hirugarren asteurun sartuta gaude eta hainbeste temporada luze baten ondoren de bai deskantxo pixka de ondo etorriko zaigu. Zorionak, Unai. Hori da, eskerrik asko zuei.